you signing just for me? City of stars, there's so much that I can see. Kontua da musikal bat egiten ari gara, ezta? Musikalak nahiko sentikorrak dira, ezta kantatzen duzun bitartean antzestu egin behar duzu, nola bait, ez? Bai. Orduan zaitu behar zara zentzu hori, maten sentikorra izan behar duzu kantu honetan ere. Who knows? I felt it from the first embrace I started with you. Ai, que horror! Bale, lehenua gustatu zait, baina momentu honetan, hemen digutxi gora bera, hasi zara barrezka bezala. City of stars... A ber? City of stars... Are you shining just for me? City of stars... Are you shining just for me? Porque, o sea, a veces en la buena manera hay que me hago como jadak, pero... Porque ni me enjadak da bueno, Bai, baina zeuk, erratu eskero, egin behar duzuna da jarraitu aurrera. Ezin dezak ezuna da, bat batean barre egin, eta guk dara konturatzea barre egin duzula erratu egin zari. Hemen jartzen duzu ja, erratu egin naiz. Erratu egin naiz.